Ni Irati San Martin naiz eta haurreskuntzako irakaslea. Eta, proiektua aurrera eraman dut 4 urteko gelan. Eta, esan beharra daukat ikasleek ez zituztela erregletak ezagutzen eta beraien lehenengo kontaktua izan dela. Sortu dut, hori batez ere basarrera emateko eta hemendik aurrera lanean hasteko eta praktikan jartzeko ikasi dudana. Hasieran utzi diet libre nahi zuten bezala erabili dute eta gero ikasle batekin ekintza bat egin dut, pixka bat beraien aurre ezagutzak eta ezagutzeko. Azalduz batetik 10 zenbakiak eta gero beste ekintza jarraitu bat. Nahi duen marrazkitxoa, bai nahi duena. Bale? Hartu ditugu piezak eta bakoitzak egin du nahi zuena. Así no es una casa. Zu zer egin duzu? Una casa. Etxe bat. Eta Aitorrek? Etxe bat. Eta Lorea? Así no es una casa, le falta el tejado. Izen bat jartzen ari da. Errea. Begira hemendik, batetik 10 ditugu zenbaki guztiak. Txuria da 1, gorria da 2, berdea da 3, arroxa da 4, horia da 5, urdina ez berdea da 6, beltza da 7, marroia 8, urdina 9 eta laranja 10. Orduan, saiatu bergara berdina egiten. Animo. Egin dugu 1, oso ondo, 2, 3, 4, 5, 6, hacer esta casa. 7, Yo puedo hacer una casa así, ¿no? ¿Cómo? 8. Ui, saiatu. Como yo. Lagunak utziko diozue laranja bat zuen lagunari? Behar du. Ea zenbat dauden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ui, berdinak dira. Baten bat falta zaigu. Ez. Ahora me toca. Zenbat txuri sartzen dira gorrian? Ea jarri, ea 2 sartzen diren. 1 eta 2. Oso ondo. Eta berdean, 3, a ber. Oso ondo. Eta beltzan, kalkulatuko dugu, ea, aurrera. Ea zema sartzen diren. 1, 2, 3. Jarraitu. Hemen ditugu gehiago. Ui. ¿Me dejas uno, Nico? Ui, astu zaigu euskararen botoiari ematea. Ui. Nico no me deja ninguno. Eneko ez dituzten. Hemen dituzu gehiago, no? Hori duna. Pero tiene grandes. Zenbatuko ditugu? 7, oso ondo. Honek balio du 1. Orduan, marroiak zenbat balio du? Zenbatuko dugu? Animo. Hauek, zenbatu behar dituzu txuriak? 1. Yo sí quiero quitar más.
Sortzi, orduan marroia, ze zenbaki da? Sortzi, oso ondo.